2 urte pasatu dio oinarrizko produktun biltegixe sortu genunetik. Pandemi garaixen eskubide sozial eta politikoen gainbeherien nagusizena izan momentun, argi geneuken, porretargun defentsako antolakuntza forma eraginkorrak sortzi ezinbesteku ezala. Aurreikusi eta mahai gaineratu genuen bezala, pandemixe etzan izen pobrezixen orokortzin arrazoi nagusixe. Izene prezixun gorakadak eta orokorrin bizitzen garestitziek gaur egun gexen gizarteko kapa kolpauenak ez dutzetu. Honen ondorixuk gure proiektuke zuzenin jasan ditu. Izene, banau berreko zazkixen prezixun gorakadie eunetik eunea geruta undixoa idaizeten. Gainerako ONG edota beste erakundiak ez bezala, guk argi dakau, gizarte eredu honen gaindipena ezinbesteko dela, kapitalismoan estrukturala dan pobreziakin amaitzeko. Gure helburu nagusia, ontako antolakuntza forma eraginkorrak garatzian datzar. Honen ondorioa da, elikagai bankuan kudeatzailea dan Festbalek adibidez, normanako instituzio zein enpresa ugariren laguntza jasotzea. Urtean €1.000.000 kudeatuz. Hauek guztiz eraginkorrak bai dira sistemanentzat. Errokoa den arazoa betikotuz guztiak arpeia garbitzituen bitartean. Ezin aipatu gabe utzi guzti hontan instituzio jokatzen papela. Gizarte zerbitzun bitartez, miserile kudeatzea arduratzile politikariek. Haue elkartasunez betetzen bitartien. Garbi ikustea hor die, banatzeben ogi apurre ez datorrela bat gaur egun bizideun egoera tamalgarri honekin. Geure proiektu behaureke argi azaltzeitu instituzio dazkeben muga estrukturalak. Proiektu hau martxan jarri genunetik oztopo ugarikin indeu topo, eta behin da berri zailau izen die gure lan militanti desprestigiatzen. Argi ikustea, instituzioentzat garrantzitsua dela gizarte zerbitzuen da behaien politikan propaganda egitie, behaien proiektutatik kanpo geratzeien jende hori dana seinalazi baino. Guzti honen aurrin beste behin, antolakuntzako prestutasun osua dirazte dugu. Gure proiektu honedazken gabezilez jakitun, eskerrak nahi dizkogu eman oinarte ekonomikoki eskuba bota diguzuen danoi, eta guzti hontan parte aktibo izeteko gonbiti luzatzei zuegu. Ez galako ogi apurre banatzikin konformauko. Independentzi politikuz, elkartasun eta borroka.